hemen hau. Me parece muy bien, a pesar en lo personal. No, dale, etorri necestina. Es que sin mí no hay nada. Beto, kantauta da ningo de ningo. Osa, esango bat dana hitzeko, esango bat gero telebizioa. Hau, YouTube de... Bai, YouTube mira, Corito Prieto. Hola, guapa. Corito Prieto hablando, bien, mando aviso. A ver, España te explico, España te explico. España te explico. Bueno.
Bai? Arratzaldeon guztiei, eta ongietorriak izan zaitezte azkenen urteetan ohitura bihurtzen ari den ekitaldi honetara. Urte asko dira, baina nik pentsatzen dut, orain dira 80 urte azkar esaten da, 80 urte atera ziren gazteaiek, ez dutela hau inoraz ere pentsatuko. Behai atero zian alde batetik ondo pasatzeko eta bestalde handazarreten zeuden beratzi bat aurrero gazte ingresatuta eta haientzat opariek egiteko dirua biltzeko. Besterik ez. Urteetan zehar, hainbat herritar izan ditugu kantuan, hainbat abesti, hainbat elurraldi, denetik hor zaten zuten elurra ere ikusi dugula, gaur eurila, egoaiza ere izan dugu, baina garrantzizuena ez da hori, garrantzizuena da amenatzen duguna. Hainbat pertsona elkartzea kantatzeko, eta gaur egungo gizartean zoritxarrez hori galtzen nahi da. Kantatzea eta are gehiago koruan edo taldean kantatzea. Hemen duzu horrein adibide polit bat. Batzuk kantatzen dugu urtean zehar, baina hemen badago jende asko abesatza batean ez duela parte hartzen. Horrek esan nahi du posible dela. Besterik gabe, alde batetik eskertu Zumaiako Udalari eta bestetik parrokia bai, eskerrak eman laguntzen digutelako ensaiak egin, materiala fotografiatu eta bar. Eta besterik gabe, zuen guztok izango delakoan, egun horrean.
Bai. Bueno, atxaldeon, entzuten da, ez da? Bueno, bagoaz aurrea kantekin eta aurten agus ikusi zaitut. Gaur 19 mende reskatatu deu, baina, bueno, ikusiko dugu aber nola teatzen dan. Agus, entzuten diazu? Ez dakat esperantze gehiagi, baina, bueno, badauka bere... Gaur 19 mendek, Zumaian badu bere, ez dakit, entzuten da, eta, bueno, nola bukaderare fuerte da, da, bueno, a ber,
ez da kanta oso erresa eta oso agradabila ere ez da egia esan. Baina, bueno, aurten reskatatu deu eta abertzen gozateatzen dan. Eta honen ondoren egingo ditugu bi kanta. Belengo herri polita kantatu genuen noin dela 3 urte usten dut. Maria Zubimendi akordaiakin etorri zan eta pianoakin egin genuen eta aurten instrumentalaren moldaketa egin dugu Mikelek eta lortzen dugun pixka bat kalian konexio pixka bat herritarrekin ze Gabon gorua badi joata badator, baina pixkat ez da, bai, jendiak ikusten du, baina nahi dugu pixka bat gerturatu eta abestu gurekin, azkenian pues, gu ere herria gea, baina pixka bat barrera hau buskatzen dugun pixka bat eta kopla batzuk ere egin ditugu, korukide bereiek egin dituzte koplak, bigarrengo, azkenengo kantatuko duguna etxe honetan izena du. 3 urte dara matzatau kantatu nahian eta 3. urtean iritsi da, gaur eria. Orduan, kaleako pixkat gaizki, baino gero koplak, usten dut banatu ditugula koplak ere, bai bat, oba daudiko, koplak hor dabiltza ere. Bueno, pues 3 falta zaizkigu gaur 19 mende eta gero beste 2 berriak.
Bai. Kantatu behar ditugun koplak. Dia, 1, 5, 9 eta 10. 1, 5, 9 eta 10. Lehenengo bueltan, berehala ikasiko dezute oso kopla errexak dira, bale? Etxe honetan izena du, Bizkaian abesten dituzte, eta orain ez naiz mutikoaren izenarekin gogoratzen, baina YouTubeen jarri etxe honetan eta kantau dago, oso polita da eta oso egokia. Estribiloak esaten du, Gabon gabian alkartuta, senide, herritar lagunak, etxe honetan sartzen danak, etxekotzat hartuko da. Ez dauka besterik, bale? Kantatuko ditugu lehenengo kopla, 5., 9. eta 10.